Mara berrin, mila batireun da larogeita seitik ibili bera bidea egiten. Belaunaldiz belaunaldi, jai euskaldun, feminista, parte hartzaile eta herrikoiak bultzatzen. Hamaika lagun pasa dira urte hauetan zehar gure jai batzordetik, eta hoi egabe ere, ezingo ginak gaur hemen egon. Mila esker beraz. Oinarri horiek aintzat hartuta, kide berriei eskergoaz gure jaiak urtero pentsatzen eta berrasmatzen. Ideiak konpartitzen, proposamenak botatzen, eta horrela gure auzoan gustatuko litzaizkiguken jaiak egi bihurtzen. Han, belak zabalduta eta auzolanari tiraka, guk ere bihotzean daramagu mundu berri baten mapa. Ondo-ondo pasa eta gozatu Amara Berriko festak. Gora supertxeagu! Eskua Amara Berri, placer bat izan da hasiera-hasieratik txoko hauetan jotzeko aukera eman zenigutelako, hemen Atabalen, eta bueno, hemen txibertan ere jo izan dugu noizbait. Simaz, talde osoaren ordezko etorri naiz, ikusten dezuen bezala, zortziko talde bat izan geha, gehiago egon izan dira taldean. Eta eskerrak ematea, batez ere, bueno, jai hauek antolatzen diarduzu noi hasieratik, aspalditik izan zeaten noi eta izango dira noi. Oh!